Egunero, Euskal Herriko milaka lagunek euskaraz bizitzearen aldeko hautua egiten dute. Familia giroan, haurrekin, eskola zein ikastolarekiko harremanetan, parkean, lagunartean, unibertsitatean, eguneroko erosketa eta zereginetan, plaza publikoan. Lanean, edozein sektoretan, enpresa handi zein ertainetan, merkataritzan eta ostalaritzan, zerbitzuetan, euskaraz, kalitatezko zerbitzua eskainiz. Euskarari naturaltasunez, bai esanez, hizkuntzaren erabilera sustatuz. Enpresetan, talde indartsuagoak, inplikatuagoak eta konprometituagoak sustatuz. Euskarak balioa eransten die harreman pertsonal eta profesionalei. Arlo sozioekonomikoan, barne zein kanpoko merkatuan bereizteko balio du. Arlo horretan ari da lanean, bai euskarari ziurtagiriaren elkartea bidea egiten. Bai euskarari ziurtagiria, 2000 urtean sortu zenetik, urrats asko egin ditu euskararen ezagutza eta erabilera era guztietako entitateetan sustatzen eta egiaztatzen, eta entitate horien hizkuntza egoera zein den ziurtatzen. Eta urratsek ireki dute bidea. Euskal Herri osoko 100 enpresa, saltoki eta entitatek dagoeneko lortu eta erabiltzen dute bai euskarari ziurtagiria. Ziurtagiriaren elkarteak Euskal Herriko alor sozioekonomikoarentzat osagai ezinbestekoa izan nahi du. Arlo sozioekonomikoaren euskalduntzean eragitea da helburua, euskaraz lan eta bizia ahal izateko dauden espazioak identifikatzea, babestea eta gehiagotara zabaltzea. Egunerokoan eragina duten espazio guztietan euskarari leku egitea funtsezkoa baita. Bai euskarari ziurtagiriarekin batera, enpresarean edo lansarean bezalako ekimenak lideratzen diardu. Alor sozioekonomikoko entitateen eta pertsonen arteko elkarlana sustatzen, euskarak eremu berriak bete ditzan. Euskara apustu estrategikoa eta berritzailea da edozein eratako entitaterentzat. Merkatuan, lehiakideek baino posizio hobea irabazteko garaian, bezero kopurua handitzeko, merkatu berrietan sartzeko edota etekinak areagotzeko, produktu eta zerbitzuak bere hizkuntzan eskaini behar zaizkio bezeroari, harreman hizkuntza berak hautatu behar baitu, produktu eta zerbitzuak lehiakorrak eta kalitatezkoak izango badira. Euskara, gertutasun eta konfiantzaren adierazgarri da. Barrura begira ere, enpresarekiko atxikimendua areagotu eta motivazioa indartu egiten da lanean ari diren pertsonengan. Euskarak bereizten gaitu. Bai euskarari ziurtagiriaren elkarteak adierazteko aukera eskaintzen digu. Euskal Herri osoan, Euskal Herriari begira. Zer esan behar diozu aukera honi? Bai euskarari. Bai euskarari. Bai euskarari. Bai euskarari. Bai euskarari.